Kaixo politak! Ongi etorri dantzatekara! Zuekin guztiokin eragin eskui abestiaren pausoak ikasiko ditugu, bai? Lehenengo pausua egingo dugu. Bikoteari begira jarri. Eta elkartu oinak. 1, 2 izterrean, 3 txalo, 4 bostekoa, 5 bostekoa, 6 eta 2 txalo, 7, 8. Hori 2 aldiz. Horia, eta gero, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8 eta karratu bat sortuko. Horrela, ikusten duzue? Gero pentsatuko gu ze keinu esango izkiguten egiteko, bai? Horrela. Eragin baietz asmatu nola egin. Ondokoarekin jolastu segizu txalo. Eldu besotik eta pentsatu zer egin. 3 kriskitin. Abestiak esaten dizkigun keinuak egingo ditugu orain. Lehenengoa da 3 kriskitin. Gero, salto, 3 salto. 3 salto. 3garrena ipurdikoak. 3 ipurdiko 1, 2 eta 3. Urrengo keinua bostekoa. 1, 2 eta 3. Urrengo pausua ukabilak 3, 1, 2 eta 3. Eta azkena isa handi 1, 2 eta 3. Eta bukatzeko denak batera. Txalo, eldu besotik eta pentsatu zer egin. Denak jarraian. 3 kriskitin. Salto, salto, salto. 3 ipurdiko. 3 bosteko. Ukabila gora. Isa handi 1. Bueno, politak, musu handi bat asko jolastu eta gora Hiru Kluba! Aio, gora euskara! Bazen egitera.